Cocha.info. Gaurko goizean Ernaiko kideak Iruñan Nafar Gobernuko egoitzan eta Gasteizen Eusko Jaurlaritzako atarian bildu gara aurreko asteetan zehar aldarrikatzen ibili garen ideia bera beste behin ere mahai gaineratzeko. COVID-19aren pandemia gelditzeko neurriak behar ditugu behingoz eta ez neurri arbitrarioak hartu eta kontrol sozialan sakontzekoak. Gu arduraz jokatzen ari gara. Herritarrok prest gaude denon ongizateagatik esfortzu hau egiteko. Baina, non dago arduradun politikoek dagokien bestelako lan guztia? Non daude inbertsioak, non daude baliabideak? Horregatik, Eusko Jaurlaritza eta Nafar Gobernuari exigitzen diogu egoera honen aurrean. Bat, garraio publikoa indartzea. Bi, hezkuntza ratioak jeistea. Hiru, alokairuaren ordainketa etetea. Lau, lanpostuak defendatzea. Bost, oinarrizko errenta duina bermatzea diru sarrerik gabe gauden edo hauek galdu ditugun gazteontzako, eta sei, kriminalizazioa gelditzea. Neurri hauek guztiak urgentzia sartzeaz eta euskan garrantziaz gain, neurriak hartzerakoan herritarrok protagonista izatea eta komunitatea erdigunean egotea berebizikoa da. Gazteak, beraz, ez gara geldirik geratuko. Gure jardun militantearekin jarraituko dugu, inoiz baino garrantzitsuagoa ikusten dugulako kaleara eta mobilizatzen jarraitzea. Elkarzaintzeko antolakuntza bultzatzen jarraituko dugu. Gure herri eta auzoetan benetako neurri eraginkorrak har daitezen antolatzen eta mobilizatzen jarraituko dugu. Bide horretan batzera dei egiten diogu Euskal Gazteriari.